Behin batean, jai eder bat ospatu zuten Jorge erregearen gortean. Oso pozik zeuden denak, baina erregea ez. Zerbait falta zela uste zuen. Bere menpeko guztiak bildu eta honela esan zien. Prestatzen ari zareten festa polita da, baina iluna, argia behar luke. Arrazoia zeukan erregeak. Honela esaten zioten elkarri. Egia da, dauzkagun kandelak oso txikiak dira zerua gauez argitzeko. Orduan, beraietako batek halako ideia bat izan zuen. Zuelai mordo bat erretzen badugu, zeru ilun guztia argituko dugu. Esan eta egin, milaka su alai erre zituzten, eta gaua kolore guztiez jantzi zen.